Bueno, noiz eta nola sortu zan, iai, ondo esan aldet. Bai, Vale, oso ondo. Zuen kompainia edo elkartia, o nola ditzen dio zuen zehazki? Elkartea, kolektiboa, kompainia... Zenbat kide zaudete bertan? Taldea. Zenbat kide gara? 11 gara. 11 kide? Bai, eta hasierakoak gainera, hasieran bildu ginen, eta jarraitzen dugu. Zen nahi dezue lortu elkartiakin? Pues, Etxetik ateatzia, o? A ber, gure ideia da irudi garaikide bat ematea irrintziari. Eta gure jatorria denez, euskal kulturaren jatorria eta, pues, bueno, transmisioa pizka bat lantzen ere. Ez, eta pues, txikiei erakusten zelan egiten den, saiatzen gara, eta hierren bat egin dugu instituturen baten. Vale, eta jute zate ikastetxeta, o jute zate nundik noakuak itituzu? Esan dezu, institutuan, edo... Bai. Proposamen ezberdinak iristen dira, eta proposamenak batzutan ere bai marrazten dute bidea, baina bai, dago parte badala, pizkat ikerketa antropologikoagoa, oza, ulertu gehiago irrintzia eta arretarako nerabekin elkartu, jendarteakin elkartu, eta ber, gaur egun zer den irrintzia deskubritu, ez? Eta deskubritzeko gogo horrekin bir sortu edo buelta bat eman. Eta gero beste partea da ikerketa artistikoa, osea, ulertu irrintziarekin sortu daitekela. Hori da igual ekarri dugun gauzarik eta bitziena, ez? Soinuak egin daitezkela, eta... Eta bide batez ari gara ikasten munduko irrintzi desberdinak ere. Nondik datozen, zein momentutan erabiltzen diren... Eta oso eginkizun erabilira desberdina azkae beste leku batutako irrintziak? O antzekotasuna dakae? Batzuk oso antzekoak dira. Adibidez, Marokokoa oso antzekoa da. Badaude beste batzuk guztiz desberdinak, edo gurea daukan singularitatea da bi parte dituela. Normalean... Eta goraino gote zatela geho. Eta gero beste bukaera polit bat eman behar zaio. Eta arnaz bakarrean. Beste irrintzetan entzun ditugunak parte bakarra dauka. Baina egia da, como que irrintzien testu ingura daukate puntu komuna. Pues igual natura, etxe giroa, lagun giroa, orduan daukate lakoak. Eta gaur egun jai giroa. Eta ebiaz nire herriko kide bat Burkina Fasokoa dela bera kontatzen zian duela esasko, han, berrogeita, nola esan? Berrogeita urte baino gazteago hiltzen balzin bazina, daukatela irrintzi mota bat, esateko jo, oraindik ez zuela, herrikidori ez duela bizi nahiko, eta sin embargo, hiltzen baldin bazara berrogeita mabostetik gora, egiten dute beste jai bat eta beste irrintzi bat daukatela. Bueno, igual pixkat historia da buruz, baina alako historia bat daukatean. Interesgarria oso, ez da? Bai, oso, bai. Eta, nadi esan duzuen Marokokoa, gero, zeleku gehiotako irrintziak? Bueno, Espainian ere, badaude Galizian dago bat Aturusoa deitzen dana. Silbo Canario, da pizka diferentea. Silbo Canario. Ja, txistua gotzen du horiek komunikatzeko, ez da? Ez da irrintzi bat guztu. Da hizkuntza bat osoa. Ez da oiua bakarrik. Baina, bueno, antzekoa da, ere, ez? Eta gero mundutik zehar, adibidez oso famatua dena da Suitzan eta Alpetan ematen dena, iodela. Iodelo, famatu hori, ez? Gero Argentina, zegoen beste da. Argentinan dago beste da. Zapukai, hori da. Asko daude, pila. Ja, hori emateu abesteko modu bat bezala dala, hori ez da? Bai, gauza bera gertatzen zaie, gaur egun musika giroan eta jai giroan erabiltzen dute, gehien bat.